Trena Mungireko izaten zen guztiz beharrezkoa, ez zegoen beste erarik Bilbora joateko. Eta bertan joaten ziren, bai baserritarrak euren otzarak hartute, langileak lanera eta jente gaztea eskoletara, unibertsitatera eta beste ingeruetara ikasten joaten zirenak. Jostera ikasten joaten zirenak, Bilbora joaten ziren. Eta gustosoa esan ganera, ze trenean bakabi duten ziren otzarak eta beste bultu batzuk. Eta, harremanak hartzeko eta oso beharrezkoa izaten zen trena. Trena nik uste dut mungiarrontzat ikur badala. Urte asko daroguz tren barik eta lanta guzti bere ez dugu ahaztu. Eta ez dugu ahaztu, aldarrikapen asko indira trena ekartzeko eta ez dugu ahaztu nire ustez sentimentu hori sustraitute degoguleko. Segatik, kendu zanean, sentitu ginelako engainatuta. Eta beste alde batetik uste dut lapurtu egin euskuela sentitu gendule. Eta horregatik uste dut iraun deuela sentimentu horrek hainbeste urtetan. Bai, mungialdeko jenteak behar bada ez zuen egin behar zan beste, baina kontutan euki behar dana da sarri askotan baserritarrak eta mungiko jentea pizka bat ez da laulan reazionatekoa. Eta pizka bat mantzo gelditzen ziren, eta gero udaletxetik eta beste ente batzutatik bilatzen zan bere horixe moteltasun hori, eta kasik ez dela posible beste zerritia salduiako jenteari, eta Bilboko alkatezea zaran interesa dagoela terrenoak saldu nahi dituzela bat beste, jentean ikuste gelditu zela pizka bat gildute eta esan urten kaleetara, urten behar zan moduen. Baina nik uste errugi hau jentearena baino goitik egon zela, goikuari interesatotzean alan izatea, eta pizka bat saldu zen konponketarik ez tekon goze bat bezala. Gure ustez mungialdeak oain daukan galera nagusietariko bat da transporte publiko on baten falta. Eta uste dugu trenak edo dena delako horrek lagunduko lukela akats hori edo galera hori emendatzen. Zergatik, hobetuko lukelako neurri handi batean, orain mungialdeak Bilboarekiko eta ez bakarrik Bilboarekiko, baizik eta gainerako herrialdekiko daukan lotura eta lagunduko lukelako bai hemengo biztanleen bizimodua hobetzen. Zergatik, arinduko lukelako garraioak suposatzen duen zama familietako ekonomietan. Eta egia da, batzuek esaten badigute, orain ez dela momentu egokia, krisi ekonomiko baten murgilduta gaudela, guk uste dugu guztiz kontrakoa, momentu egokiena dela, momentu aproposa dela, krisi sistemiko hau aprobetxatuz, mugikortasun eredua ere aldatu dezakegula. Alde batera, zementua, hormigoiak, erreperak alde batera usteko momentua heldu dela, eta orain gainera, trenbidea loiura arte eramango dela, mungira arte ekartzeak ez duela gehi suposatuko, eta behingoz garraio publikoaren alde apostu garbi bat egiteko, instituzioetatik apostu garbi bat egiteko garaia delako ere bai. Nik uste beste klabe bat ere badagoela importantea dena azpimarratzea. Nik uste dut azkenengo 20-25 urteotan Euskal Herriko bertebrazioa beti egon da lotuta azpiegitura erraldoiei. Azkenengo ejemplo daukagu hor Supersurarena, Mungian bere egin zen autobia eta gero bere prolongazioeko dugu Bermeorantza eta agian Gernikarantza bere bai. Eta uste dut hor tartean ibiden eraikuntza izan da hazkunde ekonomiko oso epe laburrera begiratzen duen hazkunde ekonomiko bat, eta hor eraikuntza horiekin lotuta dauden enpresen hazkunde azken finean. Eta pentsatzen dut gizarten ere barneratzen doala modelo aldaketa baten atarian gaudela, eta hortik ere nik uste dut mungiaren trenaren berreskuratzea importantea izango dela. Oain nahiko normala da hemengo familia gehienetan kotxe bi eukitea,
eta adibidez horren beharra ez litzake egongo, ez. Uste dugu trenbideko konexio batek arinduko lukela pues hori lotura hori jarriko luke Mungialdea zuzenean lotuta Bilbo handiarekin eta gainerako territorioekin, eta aldi berean suspertuko lukela Mungiak herri bezala daukan eskualdearen buru zerregin hori, ez? Mungia orain da hiri ertain bat, non biltzen diren eskualdeko zerbitzu asko, baina egongo balitz hemen zerbitzu transporte publikoko zerbitzu sarriagotasun handiago bategaz eta orain dagona baino fiatasun handiago bategaz, hori suspertuta aterako litzake. Ni herri txiker batekoa naiz, gamizike, Mungitik Sano parajea, baina alantxe guzti be kotxez etor behar dugu, eta Mungiara gatozerien autobusa hartu behar dugu ozta bere. Claro, autobusa hartzea aparkatzeko goiko aldardian deku apurtxu bet sarto, eta ordutegiak ez direz larregionak. Orduen, trena aukiko bagendu bertora beko aldardire etortea errezaude aparkatzeko, ganera trenak eukiko leke, asko ekologikoagoa da, gauzen egoera ekonomikoan gainera merkia urtetan deu, eta uste du, herrizetan gauz rebindiketan trena, zelen beti herrizetatik mundu guztia etorten zen trenez. Beste ikuspuntua aipatu behar dana da bai jasangarritasunaren aldetik horrek izan dezaken eragina. Transporte publiko eredu horrek arinduko luke neurri handi batean gure ustez orain ibilgailu pribatuetan ematen den trafikoen kopurua. Momentu honetan uste dut inoizkorik eta beharrezkoena dela trena, eta zeratik egoera ekonomiko honek aurreztea dakarrelako eta ekarriko deuelako. Eta mugitzeko modurik merkeena trena dela uste dut. Eusko Jaurlaritzatek aztertzen ari den Loiuko aireportura arteko trenbidearen lotura hori nahiko lagungarria izan leike Mungirainoko luzapena egiteko. Orain da aukera horri buruz eztabaida piztuta dagoelako, zabalduta dagoelako. Gure eskualdeari buruz berriz antolatzen diren edo egiten diren aurreikuspen guztietan horrelakorik ez da planteatzen. Ez da planteatzen eta gure beldur da hainbat urteetan tren barik egon izan garen moduan beste urte askotarako egoera berean jarraitutea. Eta horregatik gure dugu aprobetxatu orain daukagun abagunea, orain zabalduta dagoen diskusio hau gure aldetik ere esateko gu hemen gagozala eta Mungiak behar duela honako treneko konexio bat eta noiz gauzatu behar den edo ze epeetan gauzatuko litzaken, hori ja ez da horren garrantzizkoa gure ustez, baizik eta zehaztu behar dana da horretarako voluntadea, benetako voluntadea eta benetako konpromiso bat instituzioen aldetik hori egin ahal izateko.